Eta Maite Asensio, Urtsintxa Aisialdi Eskolako koordinatzailea, egunon. Kaixo, egunon. Zuek urte sasoi honetan, gaur maiatzaz 7 ditu, zer egiten egoten zareten normalean udalekuei begira? Urte sasoia hau izatea gutzako lanik ia gehien eukitze den sasoia zereterea prestatzen udarako lan guztia. Orduan, aurrelan hortan eukitzen dugu lankarga haundi xamarra, eta gero, udaran ja ez hitzaile eta zuzendarien esku uzten dugu aurretik guk prestatu dugun guztiak, ezta? Eta orain zertan ari zarete? Oraintxe bertan erdi prestaketetan hasiak gea, baina egia esan ezer gutxi, ze ez dago bat ere argi udalekuak egingo diren edo ez, inor ez da gai horri buruz hitz egiten jarri oraindikan, eta noski, alperrikako lana ere inork ez du nahi. Eskolarik ez da egongo, adin horietan, behintzate iraila arte, irailan ere ez dakigu nolako izango den, udalekuak ere eraskotakoak izaten dira, udaleku irekiak edo leku batean lo egiten duten, beste udaleku mota bat aurrek ere lotara joaten diren horiek, udaleku itxiak edo, inoren inguruan ez daukazu inongo, arrastorik edo ze izan diteken? Egia esan ez, gu saretuta gaude beste aisialdi eskola eta elkarte desberdinekin, eta denen zalantza hoxe da. Diputazioan, Eusko Jaurlaritzan, oraindik ez digute ezer argitu, eta egia da, ikustu deula hor, neurri pila bat hartzen nahi dira, faseak aipatzen dira, faseetan, lan sektore desberdinak aipatzen dira, baina hezkuntza informala ez da inondik inoa azaltzen, ez du inorrek horri buruz hitz egiten, eta badirudi momentu baten desagertuta gaudela. Eta segurtasun neurriak eta osasun berme guztiz arituta, zuen ustez, zer da egingarria? Ze begitatzen zaizue pandemia kontrolatuta dagoen egoera baten, egingarri litzatekena udalekuei begira? Egia esan, inork ez dakigu udaran normalitate berri hori zer izango dan, eta horren arabera izango litzateke, baina egia da, guk aisialdian erabiltzen ditugun ratioak, hezkuntza formalekoak baina askoz txikigok diala, ez? Ez hitzaile bakarrakin 10 haur inguru ibiltzen dira. Orduan, hezkuntza formaleko aipatzen nahi dian ratio horietan sartzen gea. Normalen 10 aurreko tarte eukitze deulako. Egia da neurri desberdinak edo neurri berriak hartu beharko litzatekela, ze orain arte ezagutu ditugun udalekuak garbi dago, ezingo diala egin. Baina bai ikusten deula guk oso talde txikietan funtzionatuz gero, talde handiak elkartu gabe, egunero aur talde berdina, 8-10 aur talde bat ez hitzaile bakar batekin gauzak egiten aitzeko, aukera egon litekela. Baina ez dakigu benetan udalekuak itekotan zen neurri eskatuko dizkiguten, eta horrek bai prestaketa handia dauka. Guk udaran, iaz adibidez, 180 ez hitzaile kontratatu genitun, lan egiteko, eta hori dena antolatzeko, hau denak formatzeko, denbora behar da. Eta oraintxe bertan, erabaki bat ez bada hartzen oso larri biliko gea. Berala, garelituko dizut begiralen inguruan, ez? Baina ontzat eman beharko denuke behintzat, udalekoa baldin badira aurren arteko kontaktuak eta begirale bakarrarekin talde txiki izanagatik, beti begirale berdina, beti talde bere izanagatik ere, aurren arteko kontaktu hori egongo dela, ez? Hori asumitu beharko den kontu bat izango da, hori kontrola ezina delako, jolasean eta, ez? Hori ezinbestekoa da, eta hori udalekuak baino lehenago etorriko da. Aurrak, nik etxean baditut aurrak, eta nire etxeko aurrak esaten dute, ordubete horrekin ez daukatela nahikoa. Aurrak aurra behar du. Eta psikologikoki hau dena bukatzen denean, aurrekin jolasteko beharra eukiko dute. Eta aurten inoiz baino gehiago gainea, ez? Bolada baten aislatzetikan, lagunekin jolasteko saltoi emateko, garrantzia handia dauka eta beharra daukate aurrek ja dagoeneko bereiek esaten nahi dia hoie bai. Orduan, naiz eta udalekuak ez antolatu, hoi etorringo da, ze aurrak kalean beste aur bat ikusten duen, bere beharra, benetako beharra aurreiekin jolastea da. Eta hoi, denbora luzez ezin dugu ekidin. Begirale begira, eta azkeneko galdera Maite, ikastaroak ere ematen dituzue, begiraleak ezitzeko, udalekuetako zuzendariak ere ezten dituzue, hori guztia ere, geldiri dago, nahikoa jende egongo da, udaleko egiten baldin badira ere, ekainan, uztailean, abuztuan lanerako? Guk lan poltsa iriki dugu udarakoia, eta dagoeneko jende askok eman du izena laniteko. Egia da, ikastaro horietan urten zehar guk 100 pertsona ukitzen ditugula, Eusko Jaurlaritzako titulazio ofiziala ematen dugu,
eta horiek etenda gelditu zian momentu baten. Gaur egun etendian saio horiek online berreskuratzeko saiakera egiten ari gara eta hortan gabiltza, online egiten gabiltza, baina gero bereik edukiko duten arazoik handina izango da praktikak behar dituztela titulua lortzeko. Eta udara hontan ez badituzte praktikak egiten, hau da udalekuak ez badia egiten, ezingo dituzte praktikakin, eta beraiek urtebete itxin beharko dute praktikakin memoria aurkeztuta titulua lortzeko. Hortxe, beraz, korapilo ere ez, udalekuetan. Bizitzako esparru guztietan, baina udalekuetan ere bai, eta udan hain garrantzitsua diren udaleku horietan, aurren aisirako eta eziketarako, hezkuntzarako ere, oso beharrezkoa direlako. Maite Asensio, Urtsintxa Aisialdi Eskolako koordinatzailea, estimatu dago, beste bat arte? Bai, mila esker, agur.